pari bat. Kaixo. Kaixo. Bueno, Euskal Zinemaren galan, gaur iluntzean, aurkeztuko dute Elkarrekin Together izeneko dokumentala. Ezagutu nahi dugu pixka bat zer den, abentura polita ere kontatzen duelako lan honek. Eta horretarako, ba, gurekin ditugu aipatu bezala oraintxe, ba, bi ordezkari, ez? Batetik an Igor Otxoa, kaixo Igor. Kaixo. Eta batetik an Xabier Agote, kaixo. Kaixo. Egunon, bidei. Eta tira, badator, aurkezteko unea, beti bezala esaten dugunez, eta ez dakit gogori baduzuen, pentsatzen dut baietz. Eta emaitza ere jakiteko gogotsu egongo zarete, beraz. Nola aurkitzen zarete estrenaldiaren atarian? Bai, azkenean, bueno, hainbat eta hainbat hilabete urte, esan dezagun, eta lantalde handiak egindako lanaren ondorioz, ba, gaur aurkezten dugu, eta bueno, ba, betiko nerbioak, azkenean ordu terdian, bueno, jendearen eritziaren zai, eta baina, bueno, nik uste beti momentu honekin amesten genuen, gogo handia genuen, da bueno, nahi, konturatu gabere, iritsi da. Da. Galan aurkeztea aukera ona da, hau da, leku eta garai eta egun, ba, nahiko aproposa da, alako lan batera erakusteko. Bai. Gainera, bueno, badago berezitasun bat, guk lantalde berdina, Elkarrekin Tugederren lanean ibili ginean lantalde berdina, orain dela bost urte Pura Vida aurkeztear geunden eta galan Euskal Zinemaren galan aurkeztekoa zen, baina justu egun horretan greba orokorra suertatu zen. Eta suspenditu egin zen emanaldia. Orduan arantza hori sartuta genuen eta bueno, gaurko aurkezpenarekin niretzat gainera bueno, ba sektoreko jendearen aurrean, hainbat jende esanguratsuren aurrean aurkezteak, ba bueno, bestelako balio bat dauka erantzia bai. Xabier, zurekin goaz izan ere. Bueno, oker ez bagaude, bestela zuzendu, Ameriketako Estatu Batuetako Maine irien izan ziren ikasketa batzuk egiten, eta bertan zeundela Placentia izeneko uarte batekin loturiko zerbait topatu zenuen. Zer da zehazki Placentia? Bueno, hori pixka berandua etorri zen, egia da, ni gaztetxo nintzala, araju nintzala, nire ikasketa burutzea, eta beti interes berezi bat izan den lurralde horrekin. Azken finean, ba, guk Euskal Baleazaleen eta Bakaiuzaleen historia lotzen degulako Kanadakin, eta hau da Estatu Batuetako estatu bat Kanadakin muga egiten duena. Uhum. Beraz, nahi beti jakimina piztu dit, haber lurralde horrek ere gure historiaren lekuko izango tezan, ez? Eta, bueno, handik urte batzutara liburu bat batekin nuen, eta horra aipatzen zen, historia liburu bat zen, eta horra aipatzen zen nola Maineko kostaldera iritsi zenean lehen esploratzaile inglesa 1602an, ba, beak ikusitako aurreneko gauza izan zen euskal txalupa bat, ez? Eta indiarrekin, indiar tripulazio batekin, europarrez jantzita, ala deskribatu zuen bere kronistak, eta indiar horiek aipatu zioten batetik, ba, Donibane Lohizuneko arrantzaleekin egon berri ziela, eta ere bai Placentia izeneko leku batetik zetozela, ez? Placentia da euskal leku izen bat, batzu Plentziakin lotzen dute, Placentia de Armas ere badago, Soraluzen. Bueno, kontua da, Terranovako hegoaldean badagola Placentia izeneko euskal arrantzagune bat oso ezaguna zana, Terranovako hegoaldean. Baina hau gertatu zen, distantzia hundira hegoaldera. Eta nahi beti atentzioa ditu zian zeatikan Gosnoldek lotuko ote zuen aipamen hori Terranovako iparraldeko Placentia horrekin, ez? Handikan urte batzutara aukera izan nuen Maineko kostaldean nabigatzen ari nintzela, ba, deskubritzeko irla txiki bat, biztanleri gabeko irla txiki bat, Placentia izenekoare bai. Eta orduan argitxoa pestu zitzaidan esan nun, hau da, zalantzari gabe, indiarrek aipatutako lekua eta ez bestea, ez? Orduan guretzat hori importantea izan zen, ze esan genuen behira, orain aukera daukagu euskaldunen itsas historia Estatu Batuetan bilatzeko. Hor datu bat badaukagu leku jakin bat, eta horrea jutea erabaki genuen, albolatikan, arkeologo talde bat jun ginen. Induzketa batzuk egitera. Hori da, induzketa batzuk egitera. Hango ikerlariekin batera, batetik Estatu Batuetako arkeologoekin, baina gero ere bai Kanadatikan etorri zian pare bat, adituak direnak euskal historian, eta denen artean Elkarrekin Together, hor ere bai, ez bakarrik ba 16. mendeko testu inguruan, ze euskalduna bereiztu zian izan zialako garai horretan bakarrak hango indiarrekin elkarlanean aritzen,
hor ere bai, handikan datorren elkarrekin together, baina gaur egun ere bai, 21. mendean euskalduna berriz jungerara hangoekin gure historia hori bilatzera. Eta justu beharra ikusten zenuen aurkitutakoaren ostean eta bila eta ibili eta aurkitzen zenuen historia eta informazio horrekin dokumental bat egin bertzela. Bueno, kontua da bai, gu 2000 eta horreko aldiz uste 2008an junginela, nitala, bueno, lagun bat eta bilok, gero 2004ean, 2014ean, Albalatikan beste taldetxo bat junginen, eta han arkitutakorekin erabaki genuen berriz itzultzea, baina no, indikan talde koskorrago batekin, ez? Eta hortan ere ginela, ba, Igor eta beste batzukin, ba, topatu ginen Estatu Batuetako Boisiko Euskal Jaian, hor astebete pasa genuen elkarrekin together bizitzen. Eta hortik handator, ba, bueno, ni handikan goatzen ez zuzenean induala meinera, eta bueno, ba, interesa piztu zitzaien, zorionez, eta erabaki zuten, ba, gure lanarekin, ba, filma hau egitea. Eta guretzat oso aukera paregabea izan da, azken finean, guzertan gabiltzan erakusteko. Hori da, ez? Ba, gizarteratzeko gure lana eta argi bat jartzeko, ba, Estatu Batuetan gauzatutako euskal historia horretan. Igor, hain justu noiz iritsi zitzaizuen zuei, edo noiz iritsi zitzaizuen ba, proiektu hau garatu eta dokumentaleran jasotzeko aukera, ez? Bai, ba, Xabik aipatu bezala Boiseko aste horretan izan zen, ondoren bueltan, ba, bueno, ikusi genituen ze aukerak egon zitezkeen horren inguruan, elkarrekin together elkarte bat sortu zen, ez bakarri proiektu honi begira, baizik eta bueno, urrats gehiago eman nahi ditu etorkizunean, eta bueno, bultzatu nahi du gehien bat ere elkarlana ba, bueno, diasporarekin eta bestelakoekin, da hori izan dadin bere lema edo. Eta bueltan ba, horrekin hasi ginen, finantzaketa bilatzen, eta gila da, nahiko produkzio berezia izan da zentzurretan, hainbat eta hainbat laguntzaile egon direlako enpresa mundutik. Eta normalean ez da hainbeste gertatzen hori, zineman gutxitan ematen da, gehien bat hainbeste eta hain desberdinak diren enpresak babestea. Kooperatiba pila bat sartu dira, bestelako enpresak ere, baita ere instituzioak, orduan baita ere horretan ere modu berri bat izan da lan egitearena eta produkzioa gauzatzearena. Eta nola izan da posible ekoizpen mundura erakartzea horiek, interes berezi bat dute gai honekin? Bai, nik uste, esan bezala, proiektu hau beste esparru zabalago baten. Bai, dokumental batera bai, mugatzen. Lehenengo urratsa da, enpresa horiek lehenengo urratsa hau babesten dute, baina bai, honen atzean badago asmoa, ba, bueno, elkarrekin lan egitearena, sustatzea, elkarlanean abiatzen diren proiektua, gure herrian badaude horrelako hainbat eredu, baina badaude aurkakoak ere. Eta horregatik irutzen zitzaigun polita, proiektu honekin hastea irudikatzen duelako beste mundu bat posible izan zela, eta euskalduna protagonista izan ginela, Xabik aipatutako indiarrekin egindako parez pareko harremanetan eta elkarlanean. Eta gure eredu hori guretzat da etorkizunerako nahi deguna ere. Ezta, nik uste mundua jozuela beste eredu batetik, baina berreskuratu behar ditugu horien inguruko guztiak. Eta gu protagonista izan ginen horri argia eman nahi diogu, uste degulako gainera, etorkizunerako ere nolabait bidea markatzen digula edo argia ere jartzen digula bidean, ezta? Angel Oiarbidek zenbateko eragina laguntza eskaini dio proiektu honi, zen tartean eribili dela, uste dugu? Tartean baino buruan, izan da dana. Esan dezagun, Xabi Lagote eta Alberdi izan dira, espedizio mailan burua jarri dutenak, eta Angel Oiarbide izan da, proiektuan eta produkzioan burua jarri duena eta buru belarri ondana. Eta aipatzekoa da, dik uste dut, elkarrekin together hau oso formula hona da, ze, bueno, Albaolako kideek daukaten grina, motivazioa, kutsakorra da, eta Angel Oiarbiderera berdin, ordua, ba, bueno, horretatik, ezin zen gauza txarratera, eta, bueno, nik uste guztiontzat oso esperientzia baliagarria izan dela, eta espero dugu ere etorkizunerako baliagarria izan dadila. Nahi hori, Xabirire galetu harri, ez? Oiarbideren parte hartzea implikazioa proiektu honetan ere, lagungarri dela, ba, Albaolatik egiten duzuen lan horri ere bultzada eman, eta bestelako proiektu hauek esaten ere garenak, pixkanaka aurrera eramateko. Bai, azken finean, hor dabil Angel beti parte hartzea bultzatzen, eta nik uste, Albaolakin fijatu zala, ba, gure formatu ere oso parte hartzea bultzatzen duena dalako ere bai, ez? Eta bueno, bai bere proiektua eta bai guria bilak oso dinamikoa dira eta hor ustartzen dira. Nunbaiten berak adierazi zian bere asmoa zala, ba, gai bereziak bilatzea Euskal Herrian, ba, nolabait giro edo aro
berri honetan, Euskal Herria bizitzen edan, aro berri honetan, ba, bueno, ikusten zuen, ba, bertziala proiektu batzu pizgarriak izan daitezkenak, perspektiba ematen dutena, ba, nolabait bide berriak jorratzeko lagungarriak izan daitezkenak, eta, bueno, ba, bea oso entusiasta da, gure bai, eta bueno, hor egia esan, ba, bere alapiztu zen txinparta hori, ez? Eta maitza izan da, ba, film hau, eta nik espero dut, ba, bueno, ikuslearen gustoko izatea, azken finean, gure lana, guk egiten dugun lana, herrigintzatik ere egiten dugu, batez ere, guk ez genuen bat ere begionez ikusten, ba, Euskal Herriak gai honei buruz zeukan ezjakintasuna, alegia jendeak ez du, nik uste Euskal Gizarteak oso gutxi ezagutzen dula bere itsas historia, zoragarria gainea izan dana, eta hori da, albolaren lana da, gure itsas historian argi bat piztea, ba, oso lagungarri izan daitekelako, azken finean, ba, herrigintzari begira. Eta zubiak ere egitzeko ere. Egia da dokumentalak badituela, ba, bueno, hainbat pizgarri mamia beraz aparte, irudiak, ez? Okeraz badaude droneak ere erabiltzen dituzen irudiak hartzeko, eta azkenean eman dituzuen kolorea, eta hori asko zaindu nahi izan duzue, historia hau ere behar bezala aurkezteko. Bai, azkenean, bueno, lauka formatuan grabatua izan da ere, erabili ditugun ere, ba, bueno, baliabideak alde batetik, ba, drona aipatu bezala, sliderrak ere, urazpiko kamarak ere badaude, espazioa bera oso ikusgarria zen eta oso zinematografikoa. Ia plato bat bezala zen irla, guretzat alan egiteko, baino realitatean. Eta bueno, irlatik ere kanpo egon dira ere, ba, bueno, azterketak, espedizioa zabaldu da, eta beste arlo batzuk ere ikutu ditu, ez da izan bakarrik espedizio arkeologikoa, baizik eta askoz ere zabalagoa izan da ere, ez. Baina bai, bueno, ba, ikusten genuen estetika asko zaindu nahi genuen, eta nik uste dut hori bai adierazten dela, eta bueno, oso argazki polita dauka, gaizki dago nik esatea, baina benetan oso polita dauka. Eta garrantzitsua izan zen ere, bakizu, errealitatearekin lan egiten dezunean, beti dago arriskua jendea nola reakzionatzen duen kamaren aurrean. Eta horretan, ba, bertako albalako kideak eta kide estatubatuar eta kanadiarrak oso modu naturalean jardun dira. Eta hori kristona da, ze horrek ematen dio benetan sinesgarritasuna eta errealitatea hori izan da. Ez dagoen, kamarak ez du alteratu hori nola baitez. Momentu puntualen baten, ba, bai sentitzen, baina ni tokatu zitzaidala nomadaken adibidez, nomadeixan egotea bestaldean, ostras, batzutan ez da erresa, eta hori ikustet ere eskertzekoa da, bueno. Naturaltasunak ematen diola ere balio garrantzitsu hori zarantzari gabe. Zubi epatu duzu, baina xo ere galdetu hori guzen, dokumentalen ikusten zaitugu hizkuntza hainbat da hitz egiten, bai euskaraz, ingelesez, frantsesez, giroen honean ere hangoekin, Ameriketako Estatu Batuetakoak, Kanadakoak, bueno, hor konplizitate bat ere sortu zen zuen artean eta horrek ere lagundu dizue, ba hori ez, elkartasun hori ere eraikitzen. Bueno, bai, itsas zalea gerenez, itsasoak eraman gaitu mundura eta munduan gure ganatu ditugu lekuetako hizkuntzak. Eta nik uste hori izan zala ere bai, garaioetako euskaldunen klabea, ez? Ba, besteekin komunikatzeko gaitasuna izatea, guk ere bide hortatik jo dugu, eta azken finean, gure itsas historiak leku horietara eramaten gaituelako ere bai. Orduan, orain garai global hontan, ez? Globaltasuna asko aipatzen dela, ez? Kontutan hartu behar dugu, hori sortzen lehena izan zala Elkano. Beha izan zen munduari bira ematen lehena, behak eman zion munduari dimentsio globala, euskaldun bat, eta hori etzan izan, nolabait stripu bat edo inundik etorritako zerbait. Hori izan zen, garai hortako Euskal Herriko testuinguru naturala, garai hortan euskaldunak ohituta zeuden munduarekin, eta esango nuke, bakarrak ziela, prest zeudenak munduko edozein lekutako edozein erronkari aurre egiteko, prest zeuden. Eta ni oso itsas historia zalea naiz eta benetan egia esaten dizuet garaio hortan ez dago parekorik. Euskaldunak goi mailako itsas teknologia garatu zuten, itsasontzi hoiekin edozein lekutara joateko aukera zuten eta baliatzen zian aukera hoietaz. Orduan, guretzat zer esango dizuet, ba, Ipar Ameriketako ere muoiek, niretzat Euskal Herria dia ere bai,
Gainea, euskal toponimo daudelako leku izen asko daude, oraindikan mantentzen direnak. Bai, bai. Ez ditut orain aipatuko, baina filmean agertzen dira, ez? Eta bertakoi galdetu ta zer esan nahi du edo baldakizun hondikan datorren izen hauta, ez? Ta bertan bizi izan jendia izan, leku hoietan. Ba, ez dakigu. Eta baldakizute hori Euskal Herritik, euskal izena dela, eta euskal zer, bask esaten zuten, etzekiten bask zertzan ere, ez? Igual batzutan pentsatzen dugu ezagunagoa gehala. Ba ez, eta hori da harrigarriena, ez? Historia hori, ez? Netzat historia guztiz epiko hori, ba ez degula erabiltzen, ba gure gaur egungo erronkeetarako, ez? Ba, bueno, ba hori da gure lanaren helburuetako bat. Da argia jartzea gure arbasoen itsas historia harrigarri horretan. Bertako biztanleek ez egiten, baina han izan zineten azaltzeko eta orain badakite behintzat. Bai, ez batez ere hango ikerlariak, ikerlari horiek, arkeologoa dira gehienak, hor pasa dute bizitza osoa industen, ehundaka irletan, hor kostaldea dauzka, hori da kostalde horredakan ezaugarri nagusitako bat, dia irla asko dituela, eta hori ibili dira industen, eta aurkitzen zituztenean garai hortako aztarnak, europearren aztarnak, beti automatikoki jotzen zuten edo frantsesa edo inglesa izan bertzuela. Kontutan hartu gabe gure euskaldunen hipotesia, ez? Hipotesirik ez zegoen. Eta orain badago, orain badakite, orain beste begi batzukin bilatu behar dutela. Eta hori guretzat lorpen handi bat izan da. Guretzat hori da oso helburu ederra lortu deguna. Eta bueno, oraindik gure asmoa da jarraitzea. Gure asmoa da, ze hori inguru hori oso handia da. Asko dago egiteko. Eta bueno, izan da dila film hau, ba euskal gizartean ba interesa piztuko duen txinpartatxo hori, ez? Izenburuak berak dien bezala, elkarrekin lan egiteko borondate hori azpimarratzen da. Eta, bueno, funtsan hori da jasotzen duena lan honek ere bai, elkarlana beharrezkoa dugula. Era bat, azken finean guk elkarlanean lan egin dugu iaz, baina elkarlanean aritzen zian gure arbasoak kostalde horietan, ez? Eta hori oso importantea da, hori izan da euskaldunek izan duten garaioetan, mende horietan izan duten ezaugarririk nik uste nagusiena, ez? Edo zeinekin elkarlanerako prestutasuna. Eta batez ere indiarrekin, bakizu, europear askorentzat indiarrak ez gauzak ziren. Etzian batzuentzako, etzian ez da azpi gizakiak bezala ikusten zituzten. Gizakiak ere, bai, ala ikusten ziren. Orduan, argi dago euskalduna, kultura txiki batetik gatozelako edo gure arbasoek ez zituzten ikusten horrela. Ikusten zituzten gizaki bezala, eta argi dago abantaila ikusten zutela, elkarlanerako aukera bat ikusten zuten, eta etekin atea zioten horreri, ze industria potolo bat zan. Bai, baleolioarena, esklusibidadea zutela euskaldunak, bakarrak zielako baleak izatzen, mendetan zehar, eta gero ere bai, bakaioaren arrantzan, bakaioare oso arrai importantea izan zen, oso ondo konserbatzen zalako garaioietan, kongeladorerik ez zegoen garaioietan, eta horre euskaldunak izan zian erreferentea handi bat. Orduan, eta hori izan zen, posible, indiarrarekin izan zuten konplizidadeari esker. Bestela ez zen egongo horrelako industriarikan, argi dago. Zalantzari gabe. Igor, elkarlan aipatu dugula, elkarrekin aritzearena, ezzuk ere bi bidaide izan dituzu zuzendari lanetan, justu Pablo Iraburu eta Mieltxo Molina. Bueno, nola moldatu zarete hau dena, akaso berak horren ondo azaltzen duen bezala, eta horren ondo adierazten duen bezala jasotzeko dokumental honetan. Bueno, lanean aritu beran bai zuzendariak eta bestelako lan taldea ja aldez aurretik beste hiru proiektotan elkarlanean aritutakoa gera, bai Nomadak Teixa, Pura Vida eta Wolsen. Hau da laugarren proiektua, ni adibidez Pablorekin ere zuzendari kide izan nintzen Nomadak Teixan, Pablo eta Migueltxo Wolsen eta
eta pura bidan, bueno, dana pixka nazten da, ezta. Egiari zor, Miguel Txoda berezko zuzendari, esaten diogu, eta gu era gero Pablo Tabiok zuzendarik ideak. Ni ere zuzendarik ide bezala bukara aldera sartu naiz, gehiago, hasieratik etzegon horrela planteatuta, baina, bueno, ba egindako lanagatik eta ba, horrela geratu naiz, ez. Baina bai da, elkarlana benetan gauzatzen bada, eta bakoitzak aportatzen badu daukanetik, eta ondo jokatzen bada, oso positiboa da. Eta hori ikusi dugu proiektu guztietan, lortze azkenean, egiten duzun pelikula hori guztioi ordezkatzea eta sentitzea benetan zu nahi zenuna hor isladatu dela. Baina hori gainean lantalean eginda, zaila da, baina asko zeren ikustet aberatsagoa, niretza behintzat hori iruditu zait egindako proiektuetan. Eta honetan ere horrela izan da, eta nik ustet ere etorkizunean, ba, oparoa izan daria ere gure arteko lana, eta emaitza gehiago izan ditzen. Baina nabari da, egongo direla proiektu berriak, noski? Bai, egongo dira, ja baditu buruan hainbat, batzuk ere preprodukzio fasean, edo investigazio fasean, eta bai, etorriko dira, bai. Ara eixo ere bai galetu nahi dut, ez? Azken batean, gauza bada arkeologoen egiten duzuen lana, eta bueno, zuen informazioen bilaketa hori, historia ezagutzearen nahia hori. Baina noski, gerora dokumental bat ibegira, ba, zuzendarekin lan egin behar da, eta hori dena, ba, ez dakit, lehenu aipatu dugu era naturalean dena jaso zenutela, baina nolako izan da zure langile, kasu honetan, beraiekin lan egitea, zuzendari hauekin lan egitea, nola moldatu zineten? Ba, behira, oso ondo juntzan, azken finean, arajuna horretik gan ez dakizu, nola izango dan, ez, eta hor dago beti zalantza hori, egia esan zoragarri junda, eta bueno, nik usteet arte berezi bat dutela erakutsi dute, ez, gu Igorrek aipatzen duen naturaltasun hori, ez, gu ez gara aktoreak, ez da, izan da naturaltasun natural bat, ze nik usteet hor zuzendaria lortu dutena da, gu ezkunturatzea bereien presentzi horretaz. Ez zeuden urruti, hor bertan zeuden, baina ez dakit nola, gu ez ginen erreparatzen haien presentziarekin, gu lurrari begira egoten ginen gehienetan, zuloak egiten, buru belarri, oso konzentratuta, eta nik uste alde horretatik gan ere bai, horrela ondu zuela, ez? Horregotea misio batekin, eta ez genuen bestelako kezkarik. Orduan, egia esan, esperientzia zoragarria izan da, eta bueno, gero nik usteet horretik naturaltasun hori, ez, ikusten dana filmean handikan dator, giroa oso nadi izan zalako. Bueno, esperientzia zoragarria aipatu duzu, espero dezagun, gaur, eta gaurkoan ez badera aurrera begira, ba, dokumentala ikusteko aukera duenak, esperientzia hori ere bai jasotzea, historia ezagutzea, eta gerora ere, ba, historiari, ba, bueno, garrantzi hori ematea, ez da? Bai, zen nik usteet, zuzendariak izan dute meritua izan da, ba, gai honekin zerbait erakargarri egitea. Azken finean, claro, ez da akzio duen gauza bat. Hau da, ba, bueno, gauza nahiko motela, estetikoa, baina filma ez da bat ere horrelakoa. Filmak txispa badu, eta bueno, ni horrekin oso kezkatuta nengoen. Azken finean, ikerlarien lana, zientzialarien lana, gauza hoe, ba, bueno, ba, ez dira James Bond, ez? Orduan. Baina, bueno, ni oso pozienagoen maitzarekin. Bueno. Bai. Esan bezala, Euskal Zinemaren galan ikusteko aukera izango dute gaur bertaratzen direnek, eta aurrerantzean batira. Ez dakit gerora beste lekuren baten estreniatzeko aukera izango duzuen, pentsatu duzuen, aukerari baden? Bai, azkenean nire aipatu bezala, elkarrekin tugu derrek badauk asmoa ere diasporarekin lan egiteko, eta proiektuak beti ere hor daukate begira da. Honetan ere eginda, lanketa handia eginda gehien bat estatu batuetan, baina baita bestelako euskal etxetan ere, eta hor urrian egongo da, bueno, bere momentuan abisatuko dugu, baina egongo da proiektzio lan nahiko masiboa. Eta ondoren azaroan zinematara iritsiko da filma, eta aukera egongo da hainbat lekutan ikusteko, beraz horren berri ere emango dizugu iristen denean. Bueno, maikusuko dugu ea harrera politia duen, hori opa dizugu behintzat, ea aurkezpena berbezalakoa den, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Ba, eskerrik asko zuei. Bai, mi esker.